Lukatsukaiko odol kolore eta usaineko lur mokorren imaginatzeak agian. Egiazta ez nintzakeen diskurtsoen baztertzen laguntzen ninduen. Coca-Cola hormatua urrupatzen genuen hartan. Kideak bi musu ieslariz despeditu ninduen. Baduzu ikasteko, erranen dizut. Zure barne bakearen puska bat banu, oiukatu nion karrikaren minetik. Elkarren gandik urruntzen ari ginela. Autorantz nindoala, bikote arrunta gurutzatu nuen, goraki eleka, intimitaterik zaindu gabe. Naf-nafen aterki hobeak ikusi ditut, zionen emazteak. Zergatik jarri dute zapito hori hor, Elizaren ondoan. Gizonak deblauki mozten zuen emaztearen elasturia. Beretik segitzen zuen. Baditut bi beroki armairuan, baina beste erosago bat atzeman nahi nuke nonbait. Nago zeren ospatzeko sedea duten, gizonan ez zion emazteari kasurik egiten. Orokorki elkorizketa zen nagusi. Etxera heltzean, gagoak sosegatzen induela, errepikatzen nuen. Tasmaniako otsoa bezain desesperatua. Lukatsukai desirak behintzak ez ninduen pinkiera eramaten. Gazna zerra galanta irentzi nuen. Bizia amets gaiztoa zelako, eta viceversa. Gazna mentxa.